Bandera, moreak, airean. Bueno, guk, bere amamaren amak, garai batean, belaunaldi, bere baserrian, ereiten zuten arto garau batzuk ekarri ditugu, hori erein gendun, eta gure baserriari garrantzia eman gure txagulako, gure gaia elikadura sobira hautsa izan delako, eta artoa oso importantea izan dalako gure baserrietan beti, eta hori da guk dakarguna. Eskerrik asko! Eskerrik asko zuen. Areatzan, landatu egin genuen okanondo bat. Eta landatuta gero, honela, adierazi zuen gure kide batek. Gauza gitxi da metro bateko okarana. Gauza gitxi landatzeko behar dauen zuloa. Gauza gitxi da bota behar jakon ura. Gauza gitxi eskatzen dauen zainketa. Gauza gitxi landatze ekintzaren ikusgarritasuna. Handia ostera, okaran horren esanaia. Handia bere bidezko erreibindikazioa. Handia elkartu ginenon bizipoza eta grina. Handia andron giza eskubideen aldeko borrokaren indada. Handia ekintza horregaz adierazi gure genuen. Emakumaren mundu martxan elkartasuna. Zera izan gara eta porruak erein ditugu. Badakizu Euskal Herrian badagoela Euskal Herriko hazien elkarte bat, haziak zaintzeko eta berreskuratzeko aspaldiko haziak galez daitezen. Gure etxean porru hauen zaindaria gara, kanpezuko porruak dira, ederrak, oso goxoak egon dira, eta Lisboan ia zaintzen ereintzen dituzten eta jan baitaren.
Dimen, be, hasi batzu, dakarrien, hemen, dimetik, bai. Erein, Kaixo, gu Dimako eskolako umegatzik gara. Gure eskolan eraikuntza zahar bat kendu digute, eta konturatu ginen emakumeen mundu martza zetorren. Eta orduan pentsatu genuen eraikuntza zahar horrek okupatzen zuen lekuan bedarra ereitea, zuen moduan. Ikusten duzuenez hemen daukagu hasi boltza bat. Aupa! Pasuoi! Mundu bat